aitortza honekin bukatzeko, esan behar da, 40 urte hauetan, nolabait, lehen Eva kaipatu du, ereduak ezarri zerenetik, ba, ikusi da, nolabait, elebitasuna, hasieran elebitasuna hitz egiten genuen, ezta? Elebitasuna lortzeko, eta orain elebitasuna lortzeko, eredurik eraginkorrenak izan direla, euskararekiko, hau da, hizkuntza ahularekiko, esposizio denbora gehien izan dituzten ereduak, bai? Hoiek izan dira nolabait arrakastatsuenak, bai? Be eredua kasu batzuetan ikastetxe batzuetan be eredua da iaia de eredua, ikasgai gehienak euskaraz ematen dituztelako, baina batez ere de eredua, ezta? Hori izan da arrakastatsuena. Orduan, bueno, logika hori jarraituz, ba, ez, denok pentsatzen dugu, ba, de eduko antzeko sistema bat edo antzeko antolamendu bat izan beharko lukela, ikastetxe guztietan ezarri beharko litzatekena, arrakasta hori lortu nahi baldin badugu behitzat, bai? Ados, claro, baina gauza ez da hain simplea, bai? Imagina dezagun lege honek azkenean, ba, lege hau aprobatzen dela, eta imagina dezagun lege berria aprobatzen da, eta nolai gainditu egiten direla ereduak, bai? Pentsa dezagun, A eta B eta D ereduak desagertzen direla, eta danok ereduk bakar batera goazela, bai? Horrela ere ez dago dana konponduta, ez da gutxiagorik ere, bai? Zergatik, bueno, ba, dereduan ere, gaurko dereduaten ere, ba, zailtasunak ikusten ditugulako. Eta hain da komplezua dereduko ikastetxetan dagoen egoera, non agian, 80-90ko hamarkadetan dereduak lortzen zituen emaitzak eta lortzen zituen emaitzon horiek, gero eta zailagoa egiten zaigula deredu horretan ere lortzea, bai? Da hori realitate bat da, bai? Da hori zigartik gertatzen ari da? Bueno, ba, hori gertatzen ari da, besteak beste, ba, deredua asko aldatu delako, bai? Soziologikoki eta aspektu guztietan. Pentsa dezagun, lehen Ebak erakutsi digun grafiko hartan, ezta? Pentsa dezagun, 80-90ko hamarkadetako deredua, oraindik minoritarioa zen deredu hori, ezta? Deredu horrek zituen ezaugarriak. Deredu horren ikastetxeetako kide guztiek zeuzkaten ezaugarriak. Eta gaur egungo ikastetxeetan, dereduko ikastetxeetan dauzkagun ezaugarriak oso desberdinak dira. Aldaketak ikaragarriak izan dira, 21. mendea etorri denetik. Bai? Besteak beste, lehen A eta B eredutan zeuden ikasle eta familia horiek orain D ereduan daudelako. Bai? Hau da, nolabait, D ereduaren unibertsalizazio, demokratizazio horrek ekarri du, ba, hor barruan daukagun panorama ez dela, orain dela 20-30 urte geneukan panorama. Oso desberdina da. Orduan, oso desberdina da, ikaslearen anistasuna ikaragarria delako, hizkuntzen anistasuna ikaragarria delako, familiak oso desberdina direlako, familia bakoitza dauzka interesa, ezagutza desberdina, irakasleak ere aldatu direlako, bai? Pasaren mendeko 80ko hamarkadan dereduan zebiltzan irakasleak, maizu maistrak, bueno, hiek ziren munduko pertsonek motibatuenak umeak euskalduntzeko, bai? Gaur egun, olakoak ere asko daude oraindik, asko ditugu, zorionez, baina beste batzutan, pues Elena ere Karmelek aipatu du, ba, beste irakasle batzuk ere ez daukate ainargi, bai, haiek klaseak ematen dituzte euskaraz, baina ni biogeo eman behar dut, bai? Hau da, den aldatu da asko.